2 urteko ikerketaren ondorioa da eta emaitza hauxe, bihotzarentzat ona izan daiteken mamia egin dute. Beste kuajadan baino konprobatu egin da kalitatea hobea dela bihotzentzat. Nafarroko Unibertsitatea Albo eta Ardiberrigune teknologikoak eta Ultzama postreak aritu dira ikerketan. 21 voluntariok hartu dute parte eta mamia berria jan ondoren azterketak egin dizkiete. Kasu guztietan kolesterol gutxiago zuten. Eta dena, hemen hasten da, ardien elikaduran. Horixe da ikerketa honen zutabe nagusia, ardien jana aldatu eta ondorioz esnearen ezaugarriak hobetu egin dira. Hemos hecho que los animales ya produzcan la leche ya con las características. Elikadura aldatu eta gero, ardiesneak azido oleiko maila handiagoa ematen du, eta ikerlariek diotenez hori ona da bai guretzat, bai ardientzat ere. Gurutze Gorriak aurten ere urrea banatuko du. Gaur abiatu dute aurtengo kanpaina. Boletoa 5 euroren truke salduko da eta saria urrezko lingotetan banatuko da. Bilbon egin duten aurkezpenera jende ezaguna gerturatu da, besteak beste Patxi Alonso, La Otsoa, Bilbao Basketeko ordezkariak eta baita atletikeko jokalari ohiak ere. Uztailaren 18an izango da zozketa.